Lenda biziko lagunari esango diogu sartzeko Kontxi du izena, Kontxi lesakarra da, eta etxean jaso du euskara. Baina urte askotan zehar, eskolan eta kaleetan gazteleraz hitz egin behar izan du. Kontzientzia hartu eta lan handia egin du gerora euskararen alde. Gurekin da Kontxi Erro. Kaixo, Kontxi, arratsaldeon. Baita zuei ere. Kontxi, ongi esan dut, ezta, zu lesakarra zara herri euskaldunekoa, ezta? Bai. Eta etxean jaso duzuzuk euskara. Bai, ni baserri bateko alaba naiz, eta gure harreman hizkuntza, etxeko hizkuntza euskara izan da beti. Etxekoa, gurasoekin, amatxikin, senidekin izan da eta izaten jarraitzen du. Eta erdara noiz ikasi duzu eta non? Erdara alabearrez eta bortxaz. Bueno, ni hasi nintzen eskoltxikin, zegoen lesakan eskoltxiki deitzen zitzaion eskola bat, lekami karmelitek izaten zuten, eta harat eramaten nindun ere nahi zarrago batek, eta ura niretzako infernua zen. Ze nik enekin gazteleraz, eta orduan saiatzen nintzen euskaraz aritzen, euskaraz zekiten bertze baserritako umekin, eta orduan zigortu egiten gintuzten, eta zigortu, bai, beldurrez eta gaizki. Orduan niretzako, nire pensamentuan momentu horietan zen nola igez egin eskolatik. Baina komuna zegoen, eskola lehen solairu batetan zegoen, eta komuna behan zegoen, eta bueno, komunera joanen naiz, eta igez egingo dut. Baina komunera joateko ematen zikuten arikarrete bat. Arikarrete horrek erran naizun komuna okupatua zegoela. Orduan, zerrango nizun, tuntuna edo xuxenena, nik usten badut karretea, eta igez egin badut inork ezin du gehiago komunatorri, orduan buelta karretekin goitera. Ez zen nuen sekula iesik egin? Inoiz ez nuen egin, bino bai gaixotzen nintzela eskolako atera iristen nintzelarik, anai ere erratzen nahi gaixo nago, buruko binez nago, eram nazazu, uz nazazu, nio goniz bakarrik etxera. Zen hori pesatzen, eskoltxikira sartzen nindun, eta ze egin zen dira, bino gaizki. Ni horretzen ez gero, egon nintzela bizkarsoro ikusten, eta horrek, nehar egin arazi nindun, zen nire hori txapenak ekartzen zizkian. Barruak mobitu zizkizun, ez da? Bai, berritu egiten da, bizitutakoa. Askotan aipatzen da, zenbat lan daukagun egiteko euskararen inguruan. Baina zure lekukotasunak edo nire adinekoen lekukotasunak erakusten du ze bide egin dugun. Orain ez da erresa izango lesakako eskola batian aur bat lotzatzea edo eskutatu behar izatea euskaraz egiten dulako. Bide luzea egin da urte gutxitan. Bai, egin da, baina egia da, garaiaiek gurasuk zigorra jasoan izan zuten, gu euskaraz sumatu gintuzelako kalean, eta ez hori bakarrik, euskaldun izatea zen kaxeroa. Zenbat burla eta zenbat irri dizkiguten ez, behitu zer raien ziguten, kaxero zer, orejas de burro tener, ir a la escuela y nada aprender, gaina irri eta egiten ziguten. Erran nahi dut, hori zama handia izan da, horri buelta matea kosta egiten da. Eta ez ni bakarrik, nire garaia nik ala bizitu izan dut. Nire zenidek bertze modu batez bakotxak den bezalaxe bizitzen du. Eta nire lagunek bere modura ez du, egia erranda ez dugula inoiz partekatu gauzoiek, nola bizitu izan dugun garaiaiek. Eta pentsatzen dut, garaiaietan zu ere erderara lerratuko zinela, momentu batean, ez da? Zer remedio, etzegun bertzerik. Handik eskol txiki hortatik pasan nintzen Eskola Nazional, Arantxak ezautuko zu ez gaztegi zera sortzez. Eta Eskola Nazionala garaia hartan denak maestrak zen neskan eskola eta mutilen eskola. Baina maestrak ere erdadunak ziren behin gu bagenun, lehen mailan sortzea, bagenula maestra lesakar bat. Abertzalea etzena, bino euskaltzalea bai. Eta berak emaiten zituen azalpenak, zer egiten zuen gero, baserritarra ginen esken gana urbildu, eta esplikatzen zigun, hau pekaula, suabe, euskaraz. Horrek erreztu zigun irakurtzen ikastea, numero munduan sartzea, eta niretzako miraria zatitzen ikastea, izan zen milagro bat, mirari bat. Zatitzen ikastea. Zatitzen ikastea. Eta nire hitz eskertu nago emakumearekin, zendu da, ja hiltzen,
baina bai berak egiten zuen alegina, bere klasean, gaztelera duna izan edo euskalduna izan, berak denak hartzen zituen kontutan, eta bakarra izan zen guztiak gaztelera dunak ziren. Baina, alare, zu alfabetatu zinan gazteleraz. Era bat. Era bat, esan nahi dut, gauza bada, ahozko hizkuntza familian da erabiltzen dana, eta beste bada, euskerazko testu bat irakurtzeko gai izatea, edo euskeraz idazteko hor belaunaldi bat baino gehiago dago, analfabetoa euskerari dago kion. Gerora alfabetutakoak ez da, adibidez. Nik gero, nik ikasketa guztiak erdaraz gazteleraz nituen, lesakan prestatu nituen batxilergo lehenengo 3 urteak, eta orduan garai hartan gainera examenatzen ginen Donostian, hor Usandizaga edo ezakit, o Peña Florida ez nahi zoroitzen, zenbatzen mutilena eta bertzean neskena. Ibaian onduen dago nortan. Orduan niten genituen batxilergo azterketa guztiak 2 egunez. Osa, lehenengo, hola zen, por libre edo erratzen zen. Eta gero ja laugarren kursuan hasi ginen Bortzerritakoak Irungo institutura etortzen ikastea. Eta hor ere, euskalduna ginenak euskaraz juntatzen ginen solastea eta hola. Baina hor ere, baitere oroitzen naiz, nola erratzen zaten, zuk ezakizu zeta, ez duzu ongi erratzen zapato, erratzen zu zapato. Eta, kostazitzaidan hori. Orduan, poliki joaten zera guartzen, jolin nire etxeko hizkuntzak kalean ez du balio, gainera kontuak hartzen dizkizute zuzulako zongi ditzen. Hola. Eta noiz hasi zen egoera pixka bat aldatzen? Noiz hasi zinen zu esate baterako kontzientzia hartzen? Pixka bat nik errango nuke hor 6. mailan ginela izan zen Burgosko prozesua. Orduan, Burgosko prozesu hortan manifaketa izan ziren, tokia unitzetan, daien artean Irunen ere bai, eta gelako bat atxulatu zuten. Orduan hasten zera, euskal kontzientzia, hemen Euskal Herrian zerbait egozten da, eta euskaldunen kontra zerbait badago potentea. Eta orduan hasten zera guartzen, gorandik Iruña joan nintzen ez, bino, hasten zera guartzen, euskalduna zarela, eta ez duzula zergatik bertzen menin egon behar. Hor, ematen da momentu batez, pauso bat, edo zuk barrenin nintzen duzu klak bat bezalaxe, orduan bitartean beti gazteleran menin egon zara. Bino ja, hasten zera erratzen, koño? O kontxo. Ni ere banaiz zerbait. Osa, banaiz gaztelera dun oiek bezain bat. Ez gehiago eta ez gutxigo. Osa, euskarak ematen niri euskalduna naiz eta, segitxu behar dut horretan. Orduan pizka bat hor ematen da, gero Iruñan ere magisteritza ikasten, hor gehienak, noski, 80 baldima ginen gelan, izango ginen 4 pagos euskaldun, eta gu ere, hola imanak bezalaxe elkartzen ginen, eta herribera kuk ere, han ere. Ya están estos vascos con su txau, txau, txau. Baina, ez genion kasurik egiten gordun ezautu genuen alemandarrak, Sagrario eta Juantxo, eta jontatu ginen eta ginen euskara alfabetatzen norekin eta Patxi Zabaletakin. Patxi Zabaleta orduan Iruñan ikasten ari zen, abogazia ikasten, eta San Francisco uste dut izen azula eskola horra, Nafarroko hiribidean dagoen konbentu batin, elizatxo batin, gela bat utzi ziguten, eta horra ginen euskara ikasten alfabetatzen enekin, bertzik ere igual ni bino gehiago, nik benpinez. Eta orduan baldintza zen euskara ikasi, bino eraberean guk ere euskarazko klaseak eman. Erakatsi, eta nire txenez Juventude San Antonion, hori Plaza de la Cruz onduan zegoen toki batin, jauzere etzekiten egin, nik uste zerbait erakusten benpin. Hor, gero ja hortik erabat alfabetatu Lazkaon, ja zen zera Lazkaon hor maizpiden, orduan Dionisia Mundarainekin, eta ez zuen maizpide izenik ere, eta horrat joan, eta hor ja alfabetatu. Eta zuek irakatsi egin duzue ikastolen sorreretan ere horregon zarete, Euskal Herrian euskarazen sorreretan ere horregon zarete, eta zuen bideari lotuta dokumental bat prestatu duzue, badugu iruditxo bat, eta ikusiko dugu eta gero aipatuko dugu. Begira, hemen txan. Bazen gorputzen gogua zerbait ere itukoa eta... Nola izan zen? Nik ez nuke erranen bat inolako zimista batek jo eta euskaldun bihurtu ginela. Noski hor, juntatzen zera, gozia eta ogia. Kezka horiek zuten jendekin juntatzen zinen.
gauza hauek kontatzen dituztenean, ez da kontatzeko, behitu ze azainak egin genitun. Ez, gauza horiek haunistan sortzen dire, erdi inkonstiente. Dena zen agitz beltza eta agitz iluna, ez? Orduan denak unuen deseio bat, argi pixko bat bilatzeko. Zerotik asmatu behar genuen zerbait. Gogoa pausoa bide dokumentala bortziritako tekstigantzak dira, lekukotzak dira, eta bertan egindako bidea, ez da, kontatzen duzu, Bai. Gaur egungo belaunaldiek jakin egin behar dute nondik gatozen, ez da, Kontxi? Beitu, niri zoritzarrez gertatu zait, nire gurasoek estatu golpe militarra jasan eta bizitu izan zuten, eta olako beldurrakin bizitu izan zuten, transmisio txikia egin ziguten. Eta nik nire baitan, eta gure familian, eta nik zut nire hainbat adineko edo, horren utxunia sumatu izan dugu. Iritsi zara gerora, han pasatu diren gauzataz jakitea, eta hori tristia da. Nik zut transmisioa, gaur egungo belaunaldik, topatu dute ja, errandezagun bortziritan itzeginez berso eskola bat dagoela, txipitxapa aldizkaria dago, gau eskola dago, euskaltegia dago, ikastola daude Lesakata beran, Bortzerritako eskola guztietan eredua dago, Euskara Mankomunitatea dago, eta uste dute hori dena hor egon dela beti. Eta hori ez da hor egon beti. Hori joan da sortzen herrigintzari esker, pausoz pauso, eta gian planifikatu ere gabe. Guazi ginen, Euskara eta Euskal kultura berreskuratu nahi genula, nolapait, iluntasun eta urte ilun haietatik kanpora ateri nahizik. Orduan, jakitea nondik heldu garen eta ze bideak egin diren, eta bide horiek herrigintzari esker egin direla, eta ez persona batek idea bat izan du lakoz, baizik eta berdin edo helburu berdinak eta idea berdinak genitxunok denen ekinez eta gogoz eta zinezmenez eta borontez lortu izan direla, jakitea importantea da, zeren Euskararen mundua ez dago bere momenturiko berenean, eta nik uste herri ekimenak segitu behar du politikoek eta delegatu gabe ez gobernuan, edo ez udalan, edo ez erakundetan. Guk akulu lan egin behar dugu, edo herri ekintzak Jarraitu egin behar. Eta akulu lan egin behar du mugitu arazi, bertzela, pastela. Gogoa pausoa bide dokumentala urtarrilaren 31an estrenatuko dena, gogotxuz zaudete zuek eta jende askok ikusi ezala, Kontxi, espero dezagon, horretarako eginda eta eskerrik asko.